Bestean, aurrera egin beharra dugu, goizeko 9 eta 4 dira, honek esan nahi du, eguneko elkarrizketatua agurtu beharra dugula, Atarretzetik Bilbora euskarak denok bil gaitzakela aldarrikatuko du 24. korrikak. Herrigora izango da edizio honetako mendua eta euskara gara lelopean egingo da, martxoaren 19tik 29ra. Aipagai honekin, gurekin da, Ane Elordi korrikako koordinatzailea, egunon? Egunon. Bueno, zer modu zaudete korrika aurkeztu berritan, jaso duzu feedbackik, edo jendeak ze sentsazio dauzka? Bai, atzoko eguna polita izan zen, ez? Guretzat berezia, badaramalgulako urtebete luze, prestaketa lanetan, eta, bueno, guk azkenean egunero bizi dugun gauza bat da, baina jendarteak ez. Eta, bueno, hori jendartera zabaltzea pozgarria da, eta bai, jaso ditugun feedbackak orokorrean onak, leloa oso gustuko izan dauela, adierazi digu jendeak, eta, bueno, jarraituko dugu lanean horretan. Hain zuzen leloa, euskara gara, da, eta jakine dugu, nolatan egin duzue autu hau? Bai, leloaren eta mezuaren beraren lanketa luzea izaten da, leloak azkenean hitz bi baino ez ditu edizio honetan, baina mezua bere osatasunean barne biltzen dau. Aspaldidanik, azken edizioetan euskara hitza ez da egon korrikaren leloetan, eta hori bai izan da lehen lerrora ekarri nahi izan dugun elementuetako bat, ez da? Hizkuntzak gaur egun eta euskaldunok, ez? Bizi dugun egoera ez da gozoa, eskubide urraketa etengabe baten aurrean gaude, eta zer dan euskara eta euskara zertarako erabili eta balio digun aldarrikatzeko mezu bat zabaldu nahi izan dugu, ez? Euskara ez dela oztopo, ez dela murru, baizik eta zubilanak egiteko hizkuntza dela, geuria dela, eta bakoitzak beretik euskararen herria sortuko dugula. Zentzu honetan, horre, arnas berriaz eta jauziaz hitz egin zen, zentzu honetan aekak zer aldarrikatzen du? Bueno, aekak oso argi dauka eta egunerokotasuneko lanean, ez? Korrika 2 urterik behin egiten dugun bizi berritzeko ekintza bat da, eta helburuak lehen lerrora ekartzekoa, baina gu egunero ari gara 12.000 ikasletik gora ditugu euskaltegietan euskalduntzen ari direnak, eta helduen euskalduntzea lehen lerrora ekarri nahi izan dugu, eta atzoko aurkezpenean Nazio Kontseiluko kideek aipatu zuten bezala, bada garaia ziklo berri bat abiatzekoa eta instituzioek daukaten ardurari aurre egitekoa. Horre baita ere gogora ekarri zenuten kontseiluak aipatzen duen bezala pizkunde baten beharra. Korrika bera zenbateraino izaten da pizkunde sozial bat? Korrika esan geinke badala Euskal Herriak gaur egun daukan pizkunde handienetako bat, ez? Indar mobilizatzaile itzela da, 2 urterik behin Euskal Herri osoa zeharkatzen dugu, mugaz gaindi, ez? Euskarak batzen gaitu, Atarratzetik Bilbora batuko gaituen horretan, eta emozioetan eragiten dau, eta emozioetan eragite horrek lortzen dau jendarte aktibatzea. Eta nik uste dut posetik eta emozioetatik egiten danak gehiago balio duela gero euskararen alde, ez, borroka hori gainontzeko urte sasoian ere horri eusteko. Alare, akaso, grin horien gora-bera hoietan, berakada izango da korrika ez dagoen urtea, gorakada orain hasi berri dena, korrika heldu bitarteko eta korrika bera. Pizgarritasun horretatikan, zer izan beharko litzateke egunerokotasunan eta egunero egon beharko lukeena? Bai, guke askotan, ez, korrika bukatzen den egunean, azkena Baionan, ez, bueno, egin dugu, eta orain zer, ez, kezka hori oso presente daukagu etxe barruan, eta aurten pausu bat aurrerago joateko asmoa daukagu, 12. Egun hori ere euskara gara aldarrikatzeko erabili, eta egunerokotasuneko arlo eta ekintzetara salto egin. Hau da, euskara eskolak sozializatu, mintzataldeak nola funtzionatzen dagoen erakutsi, enpresetan egiten dugun lana ere, ez, korrikatik harago, euskaraz bizi nahi duen eta bizi den jendarte hori ezagutaraztea.
Eta 12. egun hori irudikatzeko ekimenik edo egongo da? Bai, oraindik igual goiz da azaltzeko, baina bai, asmoa bada euskaltegiekin lotutako ekintzaren bat egitea, mintzalagun taldeekin ere, enpresekin ere. Orduan, bueno, martxoaren 29an korrika Bilbora helduko da dena ondo bidean, eta hortik aurrera ere, bueno, udaberri loratzu bat espero dugu. Adi egon beharko dugu ezinbestean, baina baitare aekaren betiko aldarri ere izaten da, unibertsaltasuna eta doakotasuna, pentsatzen dut aurtengo korrikan ere, heldu den urteko korrikan egokiago esan da, aipatuko dela ere. Bai, badira urteak horren borrokan ari garela, hizkuntza politikak ez dira behar besteko ausartak esenduak ere, orduan beharrezko ikusten dugu, ez? Azaroaren 29an adibidez 45 urte egingo dira lehenengo korrika abiatu zela, eta helburu berarekin jarraitzen dugu egitasmo hau antolatzen, izan ere oraindik Euskal Herrian euskara ikastea ez dalako mundu guztiarentzat doako, ez da irisgarri ere. Orduan, lehen lerrora ekarri nahi dugu helduen euskalduntze hori, ezagutzaren unibertsalizazioa aldarrikatzen dugu, eta hemendik eta martxora bitartean korrikaren bueltan ere horretaz arituko gara. Atarratzen hasi eta Bilbon amaitu, nolatan egin duzu hautaketa? Bai, azken edizio 23. Baionan bukatu zen, beraz apur bat logikari jarraika, Ipar Euskal Herrian hastea egokitzen zen, eta herrialdeak berak aukeratzen du hasiera. Atarratze, 1985 Atarratzek ez du korrikarik ikusi. Hau da, 4. korrika bertatik abiatu zen, eta ordutik bertatik ez bagara abiatzen ez gara igarotzen, geografikoki Euskal Herriak dituen zailtasunak tarteko, eta orduan proposamena heldu zen, eta esan gendun, hau da momentua, zergaitik atarratzen egoera ez da erraza, eskola transmisioa 1,5 ingurukoa da, azken datuen arabera, familia transmisioa eten egin da neurri handi batean, kaleetan ez da euskara entzuten, eta euskalgintzako sareak ere ez daude oso aktibo. Beraz, bai atarratze bai Basaburu eskualde osora korrikaren hasiera hau eramatea estrategikoa da, inguruko euskaltzaleak aktibatzeko eta losorroan dauden egitasmo horiei bultzada bat emateko. Zuzen korrika hasiko da martxoak 19an, baina horrek ere esaniko du akaso inguru horretarako urte osoko dinamika bat hasi beharko dutela? Bai, inguru horretarako eta oroar Euskal Herri osorako, ez da guk atzo azaroaren 13an aurkeztu gendun 24. edizioa, eta gure helburua bada hemendik eta lasterketara bitartean pixkanaka lanketa egitea eragile desberdinekin, talde desberdinekin, eta gure mezua ezagutzera ematea, ez? Gaur egun korrika lasterketa bera baino askoz gehiago da, ez? Datorren astean korrika kulturaleko kaka antzeslana estreinatuko dugu, 23.000 euroko sormen beka bat eskaintzen diogu Euskal Herriari 2 urterik behin, asko dago korrikaren bueltan, ez? Ekarpenak egiteko moduak ere, bakoitzak bere herrian antolatzen duen hori euskaraz kulturan korrikaren aterkipean etor daiteke, orduan lasterketatik harago kanpaina zabala da. Horre seguru naiz ere, Bilbo ere, zergaiti berezi batengatik hautatuko zenutela? Bilbo berez hiriburuak txandakatu egiten ditugu ordenean, eta bai Bizkaian bukatzea egokitzen zen, eta hor lan aukeratu dugu Bilbo hiri handia da, eta badaramatzagu pare bat edizio amaiera potoloekin, ez? Azkena Baiona, azken aurrekoa Donostian, pandemia ostean, eta espero dugu Bilbo be horrelakoa izatea, eta horretan lanean ari gara. Bitxia ere izan diteke akaso, eta seguru naiz ere baten batek aipatuko zuela, martxoak 19an hastea, San Jose eguna edo aitaren eguna ez dakit. Guk beti Aste Santuko egutegiaren arabera antolatzen dugu korrika, eta batzuetan horrela egokitzen da, horrek bere alde ona edo txarra ere badauka, San Jose ospatzen duenarentzat ondo, guretzat korrika hasiera izango da. Hego Euskal Herrian jaieguna izatea aurre ikusi da, beraz, gonbita ahalik eta euskaltzale gehien batzera atarratzera. Eta omendua berriz herri gora da, nolatan egin duzu hautaketa hau?
Bai, Errigorak 10 urte baino gehiago daramatza Nafarroako hegoaldean, ez? Euskara ofiziala ez dan zonaldean, ze hori ere, esan egin behar da, oraindik leku batzuetan egoera ez dela batere erraza, lanean, eta aldi berean Nafarre hegoaldetik Euskal Herri osora hedatzen da, ez? Bertako produktuekin Euskara elikatzen dugu, eta tartean hainbat eragile elkarlanean. Aeka bera, ikastolak, sortzen zein agerraldia. Oso dinamika herritarra, konpletoa, hainbat eragilekin elkarlanean egiten duguna, eta uste dugu momentu polita dela aitortza bat egiteko euskaratik eta euskaraz sortutako egitasmo honi. Errigorak ere euskara ofizialez den eremura garamatza, zabaldu beharko litzateke zonifikazioari buruzko eztabaida? Bai, zergaitik ez, ezta? Eta korrikaren bueltan ere horrelakoak ematea oso interesgarria da. Bakoitzak guretik bizi dugulako, batzuk eaen, beste batzuk Nafarroan, periferiak ere hor daude, ez? Eta euskarak denak behar ditu. Euskara osasuntzu egoteko, euskaraz eroso bizializateko, lehen esan dudan moduen, instituzioi ere badagokie, eta ofizialtasuna bada, gauzak erraztuko lizkigukeen kontu bat. Martxoak 19 bitarte etorriko dira ekimen ezberdinak, korrika kulturala bera ere, zein da hurrenkera? Hemendik urten, eta adibidez aurrestrainaldia daukagu etxe barrukoak, ez? Kakale lehengoz ikusiko dugu, hori da, asteazkenean Donostiko Antzokizarrean estreinatuko dan obra, eta hilaren 27an hiriburun arropa desfilea egingo dugu. Orain arte iparraldeko ekimena izan da, baina oso lanketa polita egiten dabe, aberatza askotariko pertsonak, nik uste dut korrika bera islatzen dauen ekimen anitza dela, eta nazio mailakoa bihurtu dugu ekimen hori. Eta 29a izango da egun garrantzitsua 45 urte egingo direlako Oñatitik abiatu zala, eta Oñatiko Unibertsitate Zaharrean ekitaldi politikoa egingo dugu, gure helburuak eta balioak lehen lerrora ekarri, eta zertan ari garen aldarrikatzeko, eta zelan ez instituzioi ere eskaera zuzen batzuk egiteko. Korrika kulturaleko elementu nagusia, kaka antzezlana da, izen ezin iradokaigarria. Bai, hori da, Xanti Agirrezabala eta Erika Olaizolaren antzeslan bat da, Ainhoa Ierbe eta Mikel Aizkurain izango dituzte holtzan lagun, eta, hausnarketa bezala planteatzen dute, ez? Euskal kulturaren inguruko, aurre iritziez eta arituko dira. Orduan, dagoeneko 30 emanaldi baino gehiago lotu ditugu Euskal Herriaren luze eta zabalean, orduan espero dugu antzokiak betetzea eta euskaraz kontsumitu daien jentea kultura. Dagoeneko ere pentsatzen dut, erosteko aukera egongo da, kilometroak edo petoak, eta gainera aurten petoak berritasunarekin, ez da? Bai, atzo, aurkezpenarekin batera, hiriburuetako dendak zabaldu ziren, online denda zabalik da, eta euskaltegietan ere bada materiala, petoa tartean. Aurten petoari atzeko partean, reflektante tira oso bat jarri diogu, guk ez dugu korrika ez da gelditzen. Orduan gau ari diren horientzat ere segurtasuna garrantzitsua da eta hori bultzatu nahi izan dugu. Kilometroa aipatu duzu, aurten kilometroaren arira aldaketatxo bat ere etorriko da, izendegian, batez ere, orain arte danok kilometroa 1000 metroko zatia, ez? Pentsatu izan dugu dala, korrikak gero eta bidelagun gehiago ditu zorionez, eta ondorioz 1000 metroko zati horiek gero eta gutxiago dira. Eta erabaki dugu kilometro barik lekuko hartzeak eskainiko ditugula hemendik aurrera. Aurten aurreko edizioetan, baino 1000 bat inguru gehiago. Ez dugulako inor kanpo utzi nahi. Hain zuzen. Hain zuzen deigarriare izaten da hori, akaso herri batzuetan ikaragarrizko borroka edo hiri batzuetan, hiriburuetan ikaragarrizko borroka goten dela kilometro eskuratzearen, eta akaso bestelako eremu biztanleria apalagoa duten herrietan, han bestelako egoera bat izaten dela. Hori da, eta guk Euskal Herri osoa zeharkatzen dugu, eta leku guztietara heltzeko alegina egiten dugu, eta hiriburuak betetzea garrantzitsua da, baina Euskal Herria luze eta zabala da, eta beste leku batzuetan
lekuko hartzeak agian 1800 metrokoak izango dira eta batzuetan 300 metrokoak. Adi egongo era, datorrenari, Ane Lordi korrikako koordinatzailea, mila esker, goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei.